ikusten. Zu bakizu buruz, ez begiratu. Gau, Ez, goxo, baitek, goxo. Pasa. Eka. Gaur, goxo nengoen nire oean. Eta monstro batek esnatu nau. Gaur, gozaria hartzeko kriston presakin. Eta txoko arropa zikinakin. Ni korika batean nazkat kalera, baina motxilatu zaitetxean, akaso nengoen nirean. Nire bizitzako egun txarrenean, txakurkaka bazapaldu dudanean, azeu zentzakaluka dandarnean. Eskolara, ailegatzen nahi berandu, eta etxeko lanak ez ditu landu, etxez irakaslean igan du. Eskolara, gaur jantokira ez dauntzora jungo, jateko dauzkagu 3 plater txungo, taunalea ez nauen txungo. Etxeko lanak beteta, aztoketa dela ertaz, ukuritzen naguazita, burua du nasita. Baloia astu zaitetxean, txamaka atzean, buskatu nahi duke zerbait, hori asko gustatzen zai. Badago irakasle bat burua lertu didana, hitz egiten du pila bat, ez da izilduko aiama. Bueno, beste irakaslea jatorra dira karkar. Etxeko lanak Eta azterketak bezala karkar. Bosgarren mailakoak abusatzen dute, 30 irabaziko digute. Sartuko aldugu gol bat gaurkoan gutxienez, neska mutilak saiatu mesedez. Soka, poliki, elkar begiratu eta elkar kezkatu. Nahi dut zurekin ta beste puntan zaude, zetxolokotea eta eskolan gaude. Eskolara, ailegatzen nahi berandu, eta etxeko lanak ez ditu landu, etxez irakaslean igan du. Eskolara, gaur jantokira ez dauntzora jungo, jateko dauzkagu 3 plater txungo, taunalea ez nauen txungo. Etxeko lanak beteta, aztoketa dela ertaz, ukuritzen naguazita, burua du nasita. Baloia astu zaitetxean, txamaka atzean, buskatu nahi duke zerbait, hori asko gustatzen zai. Eskolara, ailegatzen nahi berandu, eta etxeko lanak ez ditu landu, etxez irakaslean igan du. Soka, poliki, elkar begiratu eta elkar kezkatu. Nahi dut zurekin ta beste puntan zaude, zetxolokotea eta eskolan gaude. Eskolara. That's all, folks.